cuando pides Telepizza, solo quieres que llegue Telepizza. Se acabó la espera. Ahora te llevamos la nueva pizza tres pisos por 7,95. Bueno, nik uste lehenengo ilusiño, yes, ikusitxe olako zelai bat, edo, bueno, maketi bintzat edo imaginak, ba, jo, zelai oso modernu eta genti oso gertu, eta nik uste, bueno, danoke nahi gendun zelai bat, Real Saldik nahi gendune zelai bat, eta, bueno, bueno, ia gauzak ondo juten dizen, eta laster deukegun aukeri, ba, Real aur jokatzen ikusteko. Oin barren hon partetik entrenatzen demu, baina bai afizionatu edo bazki demu be bai, ba, nik uste, eta, jo, ba, bueno, ba, azkenin, ba, armailetatik zelaire, ba, bueno, distantzik itxi egoti eta jokalarizeko rukertu egitxi, ba, nik uste, ba, bigendun gauza bat zala, eta bueno, ba, modernitatik aparte eta gauza onguztizatik aparte nik uste, ba, hori gora ipatuko neuke, eta uste, ba, taldei ondo torreko jakolari. Nian erakargarri xabe bai, dauken berri xalako, dauken gertutasuna, eta igertzen da, ba, bueno, haundixo dala, jendia, ba, emuten da, ba, ba, gertu egongo dela eta euren artean ba emuten dago ba elkartu hau, ez? Ba, hombre, azkenien gero eta jende gehiago suposatzen da horretarako injela, ez? Ba, Realak ekarriko horako etorkizun baten ba jende gehiago esperantza horrekin engantzetia jende gehiago, ez? Eta ba, argi dago alde batetik gertutasunak emuten zu berotasun hori eta bestetik ba gero eta jende gehiago ba asko be gehiago ikerriko da, ez? Eta hori ba sentzuanetan positiboa da. La verdad que espectacular, sería un privilegio poder disfrutar de este campo ahora ya, por cosas también de tiempo no va a poder ser, pero a futuro, la verdad que próximo, vamos a contar con un campo de primer nivel, un campo que la verdad que nos va a hacer sentir mucho más orgulloso de este equipo. Sí, la verdad que el hecho de tener a tu afición cerca, no solamente atrás de una portería, sino que en los costados también implica muchas cosas, implica a nosotros motivación, implica presión al rival, presión al árbitro, la verdad que esas cosas también muchas veces te ayudan en el trámite de un partido y con un campo de esta magnitud, la verdad que nosotros le vamos a sacar provecho a esas situaciones. Bai, zelaia benetan ikusgarria da, ikusitugu imaginak eta nik uste dan hori, bueno, sartu zaigula utzikara txiki bat, ez, bueno, izugarrizko zelaia da behintzat paperan gainen, eta, bueno, ba, ia lehenbailehen hasteko aukera da on guk disfrutatu ahal izateko, eta, bueno, dutik gabe olako zelai batek nik uste, bueno, behintzat kirol aldetik, ba, bueno, aspektu positibo asko azkala eta ia lortzean, ez. Bai, dudik gabe pertsonalki anoetan gola sartzea, ba, bueno, janetzako oso berezia da, bai gola sartu eta bai zaletu guztikin ba, bueno, ospatzia, eta holako zelai baten ba, jendian gertutasunakin nik uste, oraindik eta berezio izatia dakala, ez, bueno, senti hortan, ia, ba, bueno, gola asko zeloratzeko ba, bueno, aukera dakaun zelai berri honetan, eta bueno, behintzat bai zaletu guztik eta bai jokalario ba, bueno, disfrutatzeko aukera dago. Bai, egiz esan ba, aukera aukide kanpo futbola ikusteko eta itxura oso nahaka, ez? Itxura politxa daka, kanpo hona matu, ba, ondisa, eta bueno, espero bai jokalari bezala eta bai afisiono bezala ba, ikustia eta disfrutatzea, ez? Benetako futbol zelai bada, ez? Azkenean gaur egun anuetan dakaguna ba, nik uste gure parte sentitzen dugun kanpo badala, baina bueno, beti daka zailtasun hori bai afisionago eta gurekiko eta ba, kanpo futbola bizitzen danera hori ez da berdina eta kasoletan ba, uste dana disfrutatu ahal izango dugula eta haber epe guztiak lortzen dian eta haber egisa bihurtzen dan, ez? No, la verdad que tiene muy buena pinta y bueno, esperemos que sea para un campo para que la Real lo disfrute y sobre todo sus aficionados. Sí, yo creo que se agradece mucho y bueno, ya si ya notamos también el apoyo con las pistas, pues yo creo que sin ellas sería un aliciente todavía más grande. Joder, ba, benetan oso polita ibiltzen zetela, ez? Baina hori, ba, atletismoko pista kenduta, ba, afizioare gertuago sentituko dugu eta azkenean hori bai, gure bai notatuko dugu eta asko lagunduko dugu, ez? Azkenean da, ez, Ingalaterran dauden kanponantzera eta oso polita irutzen zait. Ba, argi dago, ez? Azkenean holako zelai batean jokatzea, ba, poz handia ematen dizu, ez? Eta gainera ba, Realekoa izan da, gehiago oraindik, ez?